Pertsona bat da eta deno geunden guzain. Ta Euskal Herrikoa izango ete da. Baina mundura ere doa zabaltzera. Orduan izango da oso famatua. Ta gainera batzuntzat nahiko maitatua. Konbidauko altzen duke zugaz afaltzera. Bada espada enuke sartuko etxera. Orduan ez zenion ari emango musu. Baina horrekin amestu izan dut nik usu. Beldurtuko alzinake gaurra gertu eskero. Atetik ez sartzea ez dugu espero. Ez ete daba izango Mariano Rajoy. Muini depues baina hau bai dela marroi. Inglesez hitz egiten ote daki berak. Hortarako ez ditut eduki aukerak. Eta igual armatuta sartuko alitzake. Hori horrela balitz zuretzako kalte. Zergatik nahiko luke berak ni hiltzea. Sentitzen dut zazien bidean ibiltzea. Da guretzat terreno iluna. Bueno ba, hortxe bertan ustea jarduna. Andra ala gizona zerrote da bera. Uste dut badoala bera bigarrenera. Gizona eta zarra hortik hurbil dago. Eta uste duzuna baino Hurbilago. Orduan egongo da jantoki honetan. Jantokian ez baina denon bihotzetan. Jesucristo. Jesucristotik hurbil dugu beratira. Euskaldunon jainkoa izango alitzake. Horrela balitz behintzat ez litzake kalte. Bilbon bere izeneko kalerik baldago. Ez eta ez dadila hola egon luzaro. Orduan ez da izango Gabriel Aresti. Ez baina badauzka ark 11 abesti. Argi utzi dezagun bizi alda oraindik. Horren erantzuna zeuk emaizu hemendik. Nik baino bizar gehiago eta berak. Garota bere gora bera. Total ez duzu erantzuzuk bizarrarena.
Erantzuna delako miren nabarmena. Orduan izango da nire pariente. Gure parientea eta gure tenientea. Zaio batekin aita ipatu da. Baina zu hobea zara ez dago Dudarik.